Eskerrik asko beste urtean ez edo natorti haber. Beste urtean ez berantua zigara eta eskerrik asko batetik haber. Txalo, ero hau zuentzako. Egun baten una haitxu Juan Zalokalera bere lagunekaz han integratzera baina gaur bigarrenez oin zuen artera oin dala bi urtekoa errepikatzera. Egun baten bai, haze marabila, baina gauza guztitan ez dain abila. Txofer nahiko eskasa, maite mutila, Beinterazta iristen ta, joan nahi du amila. Belaino zezerinko, belaino zezerinko. Eta peinat ordogu, pizka bat makarra, baina azpertzau ez danik mutiko pautarra. Fizika ikasteko honek du beharra, ta fizikoa deko espektakularra. Eta aikure elin, zertan zabiltz, kuku bat inoiz ere, ez da nasten kabiz. Gipuzkoarra begu, arrotasun handiz, ernaritik irten da, gaur laugarren aldiz. Belaino zezerinko, Unaiz izurkietik datorren gizona, beran paserritarran eupenako zonan. Baina fijatu orain, hau ez dugu broma, zapata barriekin etorri da hona. Unai etorri datan, olzara da igo, mi puntan badauka, hainbeste latigo. Iezkoa nahi luke, baina bandido, hau ezin du irabazin, txirritak berriro. Belaino zezerinko, belaino zezerinko. Josune betorri da, gaur geure artera, Bidiedeko lako, kargetan topera, baina sekretutxo bat, oraintxe hauze da, Bizkaiko finalera, helduko da bera. Ta berekin garazin, ez da nabari, neska honek begiak beti ditu adi. Bere roa zein degun, gera bedi argi, bera izango degun, gure lehendakari. Belaino
koso, bestela izango da, nik gozo en un pozo. Orain dela 2 urte, honekin ere txo, Pakota eta nik eran, Pareja derecho. Urrengoak agurra beste. Ibaia Beñatek eta Beñat Bilbao. Ya no quedan más cojones, rockear ya las elecciones, para vivir alegre y contento, rockear al Parlamento. Sarri igara, agurra ere zigatara, baina ez da hain erreza, edan da izpalau zerbeza, baina bebetxe gaude, da ez erreza gure alde, agurri gabe, baina izango gara jaure da jabe, baina bebetxe gaude, da ez erreza gure alde, agurri gabe. Etxeta gonda, eskorputu eta kampetako jibeta. Zentetxasua, pari da nada. Ia, urrengoak agurra beste. Elik dauna, etxaro eroa. Eman nire txujoen zen atzoaz zigarraga. Piririn, piririn, piririn. Sanar botella baino gauza hoberik bauda. Bizkaian berriz jateko papapak herri oxarrera. Hazen merituba ondo ateatzen bada. Zeigore, zeigore, zeigore. Gipuzkoatik irteten gubio zenbat balore. Herriko abia da itzbaro eta esan molde. Nahiko dantegu jarriko dituzten gaiak ulertzeko ere. Inork izan nahi aldu gubio traduktore. Zeigore, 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 ikusi garabe. Gernikan bertso eskolan zenbat lilitak krabe. Piririn, piririn, piririn. Agurra paperakin eta errimatu ezin. Hiruko gatu ipini dituzte arkazta paperakin. Gaur egunian epaile jartzen da edozin. Zeigore, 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 ikutsak agaraberu. Naizta seguru diran epaile hoien irristan. Neguruei gura eskriptoak jarri dizka. Subvenzionatu ditugunerako Bizkaiko autopista. Hemen egin behar dugu fulamentu pixka. Zeigore, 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 ikutsak agaraberu. Zeigore, zeigore, zeigore,
eutxi, basoari eutxi, da barria palegaren itxi. Oazen guztiak batera, tanto una ematera. Lokala, aibala, ze industriala, pipixu ze izu badakizu. Gernikan, sarritan, gauza handitan, dabiltza, zabiltza, deno gabiltza. Platera, gainera, dena bete da, afaltzen, tragatzen, errezan galtzen. Txorizo, arizo, zenbat abizon, goraka, beraka, ta orain bueltaka. Ripan, baranos belaio, kulakoik ez dago daio. Riban, baranos belaio, kulakoik ez dago daio. Agurrek abestu da ez? Ja ofizio bat hasiko gara. Isiltasuna mesedez, lehenengoan, Pako eta Maialenek zortziko zen abestuiko da ez, Roberto. Mesedez, Pako eta Maialen. Pako eta Maialen. Estanten izen dauzen, liburu izariek. Halako baten, esku bat urbildu da, zuetako baten bile. Pako, azitei, Roberto, estanten izen dauzen liburu bizarien. Halako baten, esku bat urbildu da, zuetako baten bile. Mi Biblian azkitun zaharran, eta barrian geroan, estanterian neuk sentitzen dut, oin kristolako beroan. Baina esku bat agertu datan, arandeuan antzatoa. Neure barnean oin sentitzen dut, neupelako morboa. Neure barnean oin sentitzen dut, neupelako morboa. Biblia dago nere ondoan, begira jozu berari, naiz arraibanak jarri dituen, ez da intelektual argi. Ala eta guztiz eskua asko, gustatu zaiotan garbi. Eskua ere gustatzen zaio eta zure gremioari. Eskua ere gustatzen zaio eta zure gremioari. Neure gremio horrek badeko, aspaldian hainbat grado, eta elizan banatzen doguz, bi hostia eta bi ardo. Neure esana oin aipatuko, hemen esan beharra dago. Itun zaharra banatzen dut nik, barria baino gehiago.
zaharra banatzen dut nik, harria baino gehiago. Egia da bai zarkeri asko daute zuek berriekiko, zuek berbizten zerate eta ez altzera inoiziko. Liburu oso mardula zeran, baina lehenengoan kiton. Hasiera baten pako baitegu, ta bukaeran pakito. Hasiera baten pako baitegu, ta bukaeran pakito. Itxiagoan pakito eta bakoren hainbat paridan, eleiz gizonen artea sortu, behar dira hainbat mobidan. Konklusio bat atara behar, dugu orain honen jira, apurka hurbildu zaitez, zuneure estanterira. Apurka hurbildu zaitez, zunire estanterira. Ni Kama Sutra nintzen ta berez, zerbait nuen izenetik, ala eta guztiz eskua zuzen, joan da aruntza kolpetik. Ez dugu berez tristura asko, hartuta estanteritik. Dena baitegu gaur egun kontra, Amazon sortu danetik. Dena baitegu gaur egun kontra, Amazon sortu danetik. Bueno, urrengoak sortzi bat izan aritzeko, Eli Pagola eta Unai Mendizabal. Isiltasuna mesedez, Ia, pertsones. Ia, prest. Ia. Eli, Unaien gana hurbildu eta berbaritzen dutzasun bakotxien, oso urduri paretan dala konturatu zara. Sortzi bat izan eitzeko, irukertu eitzeko, daizen. Eli, Unaien gana hurbildu eta berbaritzen dutzasun bakotxien, oso urduri paretan dala konturatu zara. Zubaz eitzeko. Zure ganaino urreratzeko, bildu nuen ausardia, baina gehiegi hurbildu eta atzera irten egia. Konpeta gorri jarrita, tantaka izerdia. Oso dotore geratzen zaizu, oso dotore geratzen zaizu.
Nere gaurko aurpegi honek Bideoz romborikan ez du Zure ondoan orain kantatzen Barrua jarri zait estu Gaur ez zurekin tokatu naizta Gaur zauek ezin amestu Egia esan ez dakitak urren Egia esan ez dakitak urren Lehen nolai naizen astu Nahastu bazera ebrez bazera Lasai neri berdin Mantxo antzian abiatzeko Egin nahi nuke alegin Horregatikan proposamen bat Nahi nizuke egin Umez goraino beteko aldegu Umez goraino beteko aldegu Baserri bat elkarren Suabe, suabe, hasiko gera Ergeli arren lasai, lasai Zuk esanakin oso urduri Ipiniko baita unai Horatzerantza joango gera Eta dena ala borai Baserrianik beteko nuke Baserrianik beteko nuke Baitxe horraz baderai Baserria bete nahi dezu Etxe horratza ondoren Ikusten dut baizizut hildikan Lehendik zekasta dagoen Baina prekauzioak hartzea Joango zaigu ondoren Betaurrekoak heldu itzazu Betaurrekoak heldu itzazu Enpainatu baino lehen Lasaizun ere aurrian jartzen bazera heli horrela Jakizutena oso karbita ondo ikusten dut dela Gaurko saioa bukatu eta lagun artean naizela Guztiei arro esango diet Guztiei arro esango diet Zurekin egin dutela Honek izan die sortziko handiko ofizioak Eta oinaziko gara sortziko txikisekaz Sortziko txikisekaz azteko etorri mesedez Ibaia Milategi eta Beñat Durau Bizitasunean mesedez, Ja, Ibai da Beñat Kuadriako gazte bizarien Ibai, Beñatek bere ustetan oso ondo abesten da belata musika talde bat eitzeko proposamena intzu. Kuadriako gazte bizarien Beñatek bere ustetan oso ondo abesten da belata proposamen bat eitzu musika talde bat eitzina. Ibai, zeuaz itxe
이번에 솔직히 죽이자. Burbuak guaten jatzu, badakit batzute, talde batein behar da, ta plazara urte, kantuan artistanaz, igez eta aurte, zeure buru ez dozugan nora zentzute. Larai, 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 ganora zentzute. Hainbeste zaunkabotaz, ia zara txakurra, inbidia didazu edota beldurra. Edarto kantatzen dut, ta ez da gezurra, bestela gogoratu Belañon agurra. Larai, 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 Belañon agurra. Belañoko agurra, behar dozu jakin, argia amateuta, akapela egin, baina gero taldea ez dozu ezbardin, Belañon kantezen du lagun onarekin. Larai, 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 lagun onarekin. Laguna izan arren, benetan itzela, nik berak utzi nuen Kristoren nibela. Hain ondo kantatuta, pasa zen horrela, bombilla guztiak belertu zirela. Larai, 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 lehertu zirela. Beraz iberrolantzak, kantuek mejora. Bueno, egingo dugu, batera aproa. Zuk bajutan ikoia izango dagoa, gaur egun hor edo nortu Eurovisionora. Larai, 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 doa Eurovisionora. Danak egingo dute, gugandik ikasi, nire ahotsa alda eta iragazi, zuk zeuk esan dozuz bai, guaraino kasi, Eurovisiora joan eta irabazi. Larai, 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 eta irabazi. Bueno, zortziko txikiko lanak azbe amaitzu du, da oin ingogu koplatan. Koplatako bigu, gure beinat taton tezitira izan. Txalo, beroa, beinat.
gaixe. A ver. Zuen lauro, talde lan baten bierdo zuen. Talde lana, danon artien. Talde lana, betikoa. Baina, beti pasetan dalez, talde dien be, danetari matauz. Garazi, zu izango zara, fine. Langile fine, hilabete harinau, lanaka eta eukiki guztetea, gona. Amila, zu izango zara, sprinterra. Danea azkenerako izten da bena, da gero apuretan egitzen da. Sprinterra. Eli, zu izango zara, ieslarixe. Presentazio egunera baino ez dan agertzen, eta ez da bena jakitzen zeri buruz doan bez. Eta Pako, zu izango zara, txapuzerue. Gauze bat ondo ez da bena ditzen. Koplatan, behinak laguntzegaz. Joder, oinbe Pako, Eli eta gainera Amila. Batzuk alperrutzak eta bestea ez da bila. Nik nahiko konfiantza dez zuekin nere barnean. Lasai azalduko naizta presentazio egunean. Horta ez dela hartu dodaz nik beti hemen kontuan, baina entregatuko dut azkeneko momentuan. Hori jarri 3 tesita, gero 3 lau helburu, edo zer jarrita ere bugainditu egingo. Nota ona ala txarra askorik ez dau ardura, klaro gaindituko dugu baina guztia nire kontura. Ibai azken momentuan beti ez du eta larri, pentsa perpesarekin ez du bokalikan ere jarri. Naizta maitu txartota ez dota inengo orbuko, seguru nago gero be ez da bera ez leiduko. Amilak ala esan dit, nahi kalamiradea, harri bitxi bat nauzuni, baina pulitu gabea. Naizta irakasleak jakin talde hau kristona dala, behintzat amaieran esan dena neuke indo dala. Pako presarekin ere desente zaigu baldartu, WhatsApp talde bat egin zuntagu ez gintu esartu. WhatsAppen kontua ez da niretzako bat betxarto, nota nahikoa dekot nik, bost eta eskerrik asko. Danak neure kontra dago solida, bai gaurko moda, iruzirrigor eginda hemen nahiko izango da.
problema bana, ondo osatzen gara eta hause da bat alde lana. Karazipion izena jarriko diteuta punto, total ondoko bi hauek ez ditu enteratuko. Zuk ipini zuren zenak ez egin horreri uko, gureak jarri ezkero ez deuzu ezin iztuko. Txapuzereoak ondinon, lana itxi erdizka. Zuentzako gaize hauze. Hauteskundeetako boto bi ezabize. Bakotxak saldu zuen partidu politikoan proiektuen. Hauteskundeetako boto bi ezabize. Bakotxak saldu zuen partidu politikoan proiektuen. Bakotxak nahi dezela. Zuek emon botoan niri artea badu pepek. Zuek emon botoan niri artea badu pepek. Ta horren trukean dena lapurtuko dizuet. Badakit besteen gixan alperrak zeatela. Badakit besteen gixan alperrak zeatela. Tituluak debalde, Zifuentes y bezala. Bildu bederto txodabil hori ezin dazu. Bildu bederto txodabil hori ezin dazu. Nire aita bozkau zutena, niri ere bozkatu. Ni PNV-koa naiz ta gertu nago hemendik. Ni PNV-koa naiz ta gertu nago hemendik. Zerbeza hori dezute bazokiaren gandik. Trulalolaren Unai Podemoskoa da enezen bat bertigu. Unai Podemoskoa da enezen bat bertigu. 600.000 eurok etxia orain txero zigo. Eta orain bigarrena ni erostera dijoa. Eta orain bigarrena ni erostera dijoa. Baina bai behintzat egiten dut dieta
eta veganoa. Botoak hartzen gabiltza horixe argi dago. Botoak hartzen gabiltza horixe argi dago. Bakarrik gindozenean baiken euskan gehiago. Hemen dena da ezkerra eta krestita antza. Hemen dena da ezkerra eta krestita antza. Laizer izango dezute zuek Ortuzarren antza. Eta guk pepen daukagu, ai jarrita arreta. Eta guk pepen daukagu, ai jarrita arreta. Nire ondoko guzti hauek, jakin baitirela eta. Elukerira joan nintzen iglesia zen neurrira. Elukerira joan nintzen iglesia zen neurrira. Koleta utzi nahi nuen, baino berandu gira. Naiz eta botoak galdu esango dotatoan. Naiz eta botoak galdu esango dotatoan. Gaur egun modan dago ta irriparragoa. Hau bukatuko zaiguta nahiza denok disgusta. Hau bukatuko zaiguta nahiza denok disgusta. Patxaran hartu lasai da aranaren usta. Urrengo ariketarako mesedez saltzeo, Beñat eta Garazi. Beñat eta Garazi. Oin, batek, bizoetako batek, nik hemen izen badekot, ez dugu ikusko eta igarri niko dugu. Puntuke. Nora igarri. Garazik igarriko dugu. Nik hemen izen badekot, danok ikusko zuena. Ikusten da? Ez? Papela jarriko. Vale, Garazik igarri bideu, hor dauena, papelin dauena. Orduen, Beñatek emango zazpistak eta Garazik galdetimiko txot puntuke. Prest? Garazik zura zitxe. Izintasuna mesedez, Ari, eta komplikau da. Zer da animali bat edota pertsona. Pertsona dugu eta hau ez da gizona. Bale eskerrik asko ta bera nungoan. Labur esango dizut Espainiakoa. Espainola izan arren, zuk maite alduzu.
Espainolak ez ditut, nik ez maite usu. Politikan ibiltzen alda emakumean. Horretan ibiltzen zen, hau ez du unea. Ulertu dudanatik pinuka jandago. Haren bizitza ez da, oraindik akabo. Baina ordun politikan ibilia da bera. Oinarteko lanbide izan baitu bera. Ta kusurrak asmatzen abila aldaba. Oso abila ez da ezaguna bada. Zuk irakurri alduzu kurrikulum hori. Esan dutenagatik ez zegoen ongi. Ba hemen segun mis fuentes, bera da Cifuentes. Pista ederra horiekin, igerrita errez. Salero bat. Bueno, hurrengoa. Ibai eta Unai. Mendizabal, etorri mesedez. Nork asmatuko dugu? Gure ez da azalda. Ibaiek asmatuko dugu. Ia, hau da, asmatu dira bena. Lehenengo galderie joazu edarra, personajea dugu emme edo arra. Ia asmatzen dozun nik lengo galdera. Pertsona neska edo mutila odera. Ba nik ez dakit ondo esan egidazu. Pertsona ez dugu hau beraz jakintzazu. Beraz objetua da dinozun erara. Konturatzeko unea
una ibaia bada. Eta zelakoa da objetuan forma. Ahoa zabalik handuta oso ona. Pisa hori botata nik ez dekot nahiko. Beste galdera bat asmatu beharko. Zentratu eixu hemen zeo zer mesedez. Zure etxian bat behintzat badezu gutxinez. Gauza asko doaz nik nire etxea. Ego asko pasatzezu beraren gainera. Ba sofa izan daike edota hogea. Este traste hau dugu asko zazobea. Eta balillo aldau koizkagitzekotan. Korrika jungo zehazu iristeko. Zalan aldago bera edota eskatzan. Asidon izkinian behar dizut esan. Pasillo eskinan dau amaren lorea. Akintzazu batzutan hau txuria dela. Bueno, eskatu got, oingoan komodin. Zerbait behar badezu, ibaizuk komon Bueno, joaten nazdi horra egunero. Raruak izan genez joan ezkera. Armozutan jaten dut egunero zuntza. Eta gero egin bihar bultza ezaguntza. Papeleko hori otera pertsonan. Ez da gainera ez da bate lagun ona. Beraz, igual objektu bat edo izango da. Hau asmatzeko joan zaiz abstrakziora. Nire irudimena gaur ez dabil ondo. Baina hemen bazabiltz ondo da egongo. Ez aldaba izango igual sentipena. Hau sentitzen badezu ematen du pena. Ba benga mantzaidazu pista bat gehiago. Komeni ez da baina hitzen baitan dago. Beraz agian dugu berba bat baitxarra. Bi aldiz esatea ez dugu edarra. Ez aldaba izango agian gezurra. Ez da baino ematen dit neri beldurra. Zer da ipuñetako monstruoren bat edo.
Ez bertxotara etorri baitago unero. Ez daba izango gaur agian kritika. Ez baina honen baitan asko da jarrita. Jarrita dagona da bakarrik aukia. Honekin epaileak ez du errukia. Orduan potoa da, nik egin ez dudana. Jarrita korpegia ez da izan ona. Pentsatu dezakezu paperen dagona. Baterekoa zer da, neskala mutila. Ez zaite ala hasi sexuaren bila. Lekua materiala edo sentipena. Oraingoz kontzeptutik urruti zaudena. Lonja honetan edo aurkitzen duguna. Zentzu pixka bat estu jarrita laguna. Komodin ta komodin eskatzen hasita. Komuna ez da eta zaudela jarrita. Fruitu esotikoa da, ni seguru nago. Exotikoa izan daiteke zeharo. Exotikoa bada, hementxe ez dago. Kantauri aldetikan sarri da igaro. Itxaso zabalean igerian dabil. Arrainen peixan aizuzu zabiltza abil. Atun edo bonito, zimarron merluza. Horiekin zuk daukazu kristono turuntza. Izaro hortze dago, espezie ugari. Izaro hortxe dago gitarraz kantari. Orduan espezie bat igerian dabilena. Arrain bat baldin bada esan dezudena. Igeriarin eiten du edota astiro. Segun zeinekin, segun alderatuta, hainbeste motibo. Arrain hau heltzen alda amaierara arte. Bai erreizku baten da estetan bitarte. Delfina ote Delfina esaldo papeleko hori. Zure lantxoa egin behar dezu ongi. Emaidazu pista bat orain bukatzeko.
aurreko puntu hori aitzazu hobeto. Espezie ugari ez etzen baditut. Kontserbatan dexente ikusi dezuzu. Calamar, olagarro, cangrejo eta beste. Azkeneko hartara iritsi zaitezke. Ni galduta naukazu hemen txezearo. Rantxo handi batean hortik gutxi dago. Rantxo eta baserria edo urrunago. Erantzuna neronek esateko tana. Bodaizu orain amaitzeko. Arrai txikitxo bat da. Kizkia izango. Pizkat handiagua, xerretan moztua. Salmoia ez etzeko arrozat dugu bat. Asko jaten badezu aze enpantxua. Berni autobortuan sarritan hartua. Antxoa